Bueno, izan zen urte hasierako nolabait helburu bat, jarri nuena egin behar nuela zerbait lanetik aparte nolabait euskara lagunduko zuena edo norbaiti dedikatuko nizkiola ordu batzuk nire lanetik kanpo. Ere kasuan iruditzen zitzaidan egokiagoa online egitea, azken finean ez dizulako eskatzen norabait joatea eta ordenagailuaren bidez nolabait iruditzen zitzaidalako askeagoa zela martxa hartzea eta antolatzea. Oso positiboa, oso balorazio positiboa, lagun bat lortu dut nolabait eta gainera nire lagunekin baina denbora gehiago pasatzen dut askotan berarekin. Eta gainera ez da ja nire mintzalaguna, familiaren mintzalaguna da, aurrak ezagutzen du, nire bikoteak ezagutzen du, orduan Igone ordenagailuan jartzen denean denak, kaixo Igone, da bai, lagun bat etxera sartu izan balitz bezala. Gogoratzen naiz, lehenengo aldiz konektatu aurretik, bai urduri nengoela, nolabait ez nekielako elkarrizketa fluitua edo nolabait jarraia izango zen edo nire burua pixka bat forzatu edo lagundu beharko nuen elkarrizketa mantentzera. Baina etzen hasieratik erraz konektatu genuen gainera, nire ustez hasierako elkarrizketak ere erresak dira zure burua aurkeztu behar dezulako. Orduan berehala hasten zera horrekin eta logikoa den zerbait egiten duzu eta pixkanaka elkar ezagutzen zoazen heinean edo goazen heinean elkarrizketak geroz eta erresago suertatzen dira. Oso adin antzekoa daukagu, orduan nik lagun bezala ikusten dut. Eta euskerari dagokionean egia da, berak batzuetan zailtasun batzuk dituela edo aditzen bat ezin duela ongi konjugatu edo, baina holakoetan denbora ematen diot, berak esan nahi duena esan arte eta ezin badu erderaz esaten dit. Eta orduan nik euskeraz esaten diot eta berak apuntatu egiten du. Orduan bai tarteka gertatzen da, baina ez da oztopo bat elkarrizketa jarraitu ahal izateko. Bai, hobekuntza nabaria da, egia da ere Igoneren kasuan berak ez dauka euskara praktikatzeko beste modurik. Bilbokoa da, bilbotarra da, baina kanpoan atzerrian bizi da eta orduan Claro, berak nirekin dauka ordu hori, baina hortik aparte ez du euskaraz hitz egiten. Ez dela horren bestetan geratzen hitz baten bila edo aditz baten bila. Guk hasieran ezarri genuen asteroko martxa, astean ordu erdi. Aste azkenetan uste eta hasi ginela edo aldatzen joan gera, hori egia da. Batez ere bere ordutegiagatik eta askotan nereagatik. Zeren nik, orain batzutan zailagoa egiten zait ordu jakin batean horregotea eta WhatsAppez harremana daukagu nahiko askatasun hori badaukagu elkarrekin moldatzeko eta egokitzeko. Izan zen oso naturala, zeren astero elkarrekin egoten ginenez, izan zen horrelako beste saio bat izango balitzezela, baina aurrez aurre. Eta bai, bera etorri zen bere bikotearekin, bera ere ezagutu ahal izan nuen eta oso ondo, egia esan oso esperientzia polita. Euskara ikasle izan edo euskaldun zarra izan eta norbaiti lagundu nahi izan oso aukera polita da, oso erresa delako. Ez dezu gauza hondirik behar, ez dezu ezagutzarik behar, ez dezu esfortzurik ia egin behar, ordutegi bat mantentzea eta astean zita hori apuntatzea beste ez erreza. Eta gainera, igual noiz baita esaten baduzu, orain etxera joan behar nahi zau egitera agian pereza puntu bat daukazu, baina saioa bukatzen denean oso nolabait oso aberasgarria da eta oso gratifikantea da eta ez horren beste euskera laguntzen ari zeralako, nik uste nuen hori izango zela hasieran helburu nagusia, norbaiti euskeraz laguntzen ari naizela sentitze hori, baina ez da zentzu horretan da gehiago pertsona batekin harreman bat mantentzen ari zerala eta agian ez da zuk aukeratu duzun pertsona, zeren proiektuan ezarri dizute, baina oso pertsona, ez dakit, nire kasuan mintzat oso egokia izan da, edo niri asko aportatzen didana eta oso gustora nagoena. Orduan, aukera bat da, norbait ezagutzeko eta harreman bat sortzeko. Nik horrela ikusten dut, eta horregatik uste hori oso positiboa dela eta edo nori gomendatuko niokeela.